markoa eta astindua eman digute, ez? No, please, plus, hitz politak ez. Benetan, eragin nahi badeu, barruak kuidatu behar ditugu. Eta, bai, gu ere pixkatez, bide hortan gentozen. Azaldu duten bezala, guri proposatu zidigutenean, pentsatu genuen, bueno, markoa jagoeko sondo jarriko dute, eta guk adibide konkretu batzuk azaldu nahi ditugu, pixka bat gehiago jeisteko, ez da? Marko hori jeisteko. Beste batzuk izan zitezkeen, baina gota genituena, horrek izen polita du, bale, pues hola, pixka tombola izan da, baina... Eta, bueno, erabat lotuta ikusten dut, aipatu dute behin da berriz ez, helduak hezitzaileak, herria, komunitatea eredu izan behar dugula eta guk eragin behar dugula eta gure barrua astindu, eta pixkat, barne bildu ditugu bi elementu horiek hori, ez? Tratu onak komunitatera, bietatik? Bale. Tratu onak komunitatera edo, aterkipean, ez da? Bueno, tratu onak entzuten dugunean asko hitz egin daiteke, guk beti landu izan ditugu indarkeria matxistaren prebentzio modura, prebentzioa eta indarkeria matxistari aurre egiteko bestelako lan mota ugari behar dira, feminismoari esker urtetan da urtetan ikusi ditugunak eta bakoitzak bere esparrutik dana dago egiteko oraindik, bai? Tratu onak esaten dugunean, agian entzun dezakegu, ondo egotea, edo plazerra, edo goxamena, edo zintzotasuna. Holako gauza suabeak, ez? Eta hori garrantzitsua da, merezi deu eta bere balorea du noski, baina guk hor barre biltzen dugu baita ere ardura kolektiboa hartzea, aipatzen zuten bidetik, mugak jartzea, gatazkak atrabesatzea, ez da erreskeriako gauza bat, tratu onak da ardura potentea, bai? A ber, edo honekin eman behar diot? Bale. Hori da, orduan tratu onak komunitatera, harremanik kooperatibara hasi zen, batez ere eskoletan eta herrietako proiektu integralak edo egiten. Atxeden ondoren ondarrokoa kontatuko digute, orduan, bueno, seguro proiektu integralek bakoitzak bere izaera du, baina badauzkate aman komunean elementu asko. Eta, aldagai pila bat aipatu daitezke, baina batzuk. Berriz ere, pintzeladak izango dira, guzti honetan. Aipatu duten bestela tratu onak modu eraginkor batean, tratu honetan entrenatzea, tratura hartzea badala, norbera, eta taldea erdigunean jarri. Intersekzionalitatea, guri eskaerak beti da sexismoari aurre egitea, baina benetan gure buruari begiratzen badiogu, eta errealitateak ikusten baditugu, beste 1000 zapalketa daude, gelatan eta herrietan, nahi dut arraza, kapazitismoa, 1000 elementu kontutan izan behar ditugu, eta horrek guri ere nola mugitzen diogun garrantzitsua da, eta heldukeria. Heldu bezala nahi dugu gazteek aldatzea eta gu hemen tiesos. Igual ikasi behar dugu, Mireiak aipatuzunetik, gu ere hauskor eta haiekin ikasteko prest eta beste leku batetik, heldua izatea bestela rollo bada baina, un rollo... Beste ezaugarrietako bat izan daiteke eragile izatea, guk nahi duguna edo gure proiektuen izaeran bada haziak sartzea eta xaxatzea eta egoera, taldeak sortzea eta nolabait astindu, eta, bueno, kolektibo horietan, kolektibo horietan indar hori jarraitzea, bide lagun izatea, baina, hola, empujones esaten dena, aipatu dutena, hezkuntza komunitatea batzutan sartzen zaigu irakasleak, gurasoa, tururu, herritar guztiak eta bazterreko guztiak hezitzaile ere, Guretzat ezinbestekoa da gorputzetik lan egitea, aipatu dute, diskursoa
badakigu askotan, eta gazteek ere badakite, eta beste konsumo bat izan lehike, baina gorputzetik edo bizipenetatik pasatzen dagoenean, hor ateratzen dira kriston kontraesanak, baita gureak ere, eta gure miserik mahai gainean jartzea oso aberasgarria eta oso askatzailea da. Hori onartzen dagoenean, ikusiko da aurre nola egin, baina itxuraz, mai. Eta agentzia osoa edo konfiantza ematea, ez? Askotan pertsona batengan edo talde batengan konfiantza dakazunean, eta hori demostratzen dezunean, berei bilatzen dute soluzioa. Eta esati zute, zela, nona, nik, ez dute zerrei, zuek egin dezute, baina, itzulera hori konfiantzatik eta agentziatik. Eta nik uste askotan gazteak eta aurrak ere infantilizatzen diala, baina, en eskandalo. Orduan, hemen tratu ona komunitatera jarri dizuegu adibide bat, guk harremanitz kooperatiban lehenengo gauza egiten duguna da saiatu, ez dela erresa, jendarte honetan, norbere buruak eta taldean ere tratu onak eskaintzea eta eskat ematea, bai? Eta orduan espazio eta denbora propioak eskaintzen dizkiogu, baino bastante, elkarzaintza eta gatazkak atrabesatzen, muga jartzen, bai? Eten batzuk, parentesi batzuk, eta eskoletan badakit, eta badakigu, ez daukagula denbora behin ezertarako, baina ez badegu gure burua rebisatzen eta mastikatzen da ateratzen, besteentzat zail izango da. Orduan, hemen borrokatu beharko da, olako espazioak ere izateko ikastetxeetan, askotan dira tarte txikiak, baina elkarren zutea eta elkarri kontatzea, horiek ezinbestekoak. Eta orduan, markoaren komunitatea da tratu honen horrekin, bi adibidetxo kontatu nahi dizkizuegu, bat da, eta hau gustatu zitzaien antolatzaile esan genunean, beharren lorategia lantzen ari geha, eta bai, zer da hori? Bueno, tresnatxo bat, baina tresna hori prozesu baten barruan egoten da. Eta etorri izan batez ere itxialdi garaian, ikusi genulako eta haserre eta gauza guzti horien artean behartzala behin baino gehiago feminismoak aspaldi lantzen nahi den gauza bat, zaintza eta zaintzaren ardura kolektiboa eta buelta bat ematea horren inguruan. Prozesu honi buruz, nire lankideek nik baino asko hobeto itzengo dute, ze nik zuzenean ez ditu prozesu asko egin, bai egon naizen proiektuetan, baina azken finean nahi duena da, nolabait behar pertsoneletatik kolektiboetarako lako ibilbide bat egin, eta gero herri bakoitzean edo esparru bakoitzean bertako eragileekin aztertzea nola izan lehiken zaintzak balorean jartzea eta ardura kolektiboak hartzea, baina benetan konpromisoak hartuz. Orduan, prozesotxo hori izango litzateke hiru saiotan, baina aurreko eta bitarteko lanak, pasillo lanak itzela dira, ze bestela olako gauzak ez diateatzen. Eta lehenengo saioan gantxo bezala da, ze esango zute, aurren seksualitatea, hemen. Ikuste genuen beharrak, norbere beharrak eta norbera begiratzea eskaintzaren hasiera bazan, segurazki itzala inorretorriko. Eta garai hortan, zeudenez, oso bogan aurrak eta seksualitatea eta harremanak eta ez dakiz zerbait txiailan zan genuen, jazta, gantxo. Eta hor inguratzen zen jende pilo bat. Eta hau dana online, baina hori da nondik datorren, baina jarraitu, konturatu gara erraminta honek eta metodologia honek asko balio dula, baita bakarkako saiotan, talde txoka, beharrak aztertzea beharrezkoa deula, holako gauza bat. Orduan, hori izan pixkat azaltzen duena, eta izan daiteke prozesu bezala edo erramienta, Beharren lorategirako saiatu ginen zerbait atsegina egiten, ze bagenekin, izango zela, oi ama, nik kuidatu berden neria, seguro. Eta hor,
lehenengo gauza beharrak identifikatzea, ez? Beharrak oso argi dauzkagu danak, piramide batean, oinarrizkoak edo fisikoak, jatea, lo egitea, goxo egotea, eta segurtasuna, eta ez dakiz zer, horiek ditugula, ez? Eta horiek beharrezkoak direla, baina hortaz aparte daude beste 1000 behar, baldintzatuta izan ditugunak lehendik ere, baina agian itxialdian nabarmenagoa izan dana, eta errealitate anormal hontan antzeko jarraitzen dula, ez? Hobekuntza batzukin, espero, eta bidea hortik izatea, igual más salido baina hori, batzuk aipatzeagatik, ez? Gorputzaren beharrak, mugitzea, ukitzea, nire zikloak eta erritmoak mantentzea, edo seguru sentitzea, segurtasuna sentitzen dugu, errealitate honetan. Edo jolasteko beharra, eta hau aipatzen dezunean asko kiritu, naturaz jolastea, autoplazerra, irudimena, harreman erotikoak, horiek beharrak dira. Eta arreta jartzen diogu. Horrela izan daitezke edo ospatzeko beharra, ospatzeko eguneroko gauza txikiak, edo galdu ditugunak, edo 1000 gauza, prozesu eta ziklo ezberdinetan gaude, eta ospatzea da benetako behar bat, eta erdigunean jarri beharko genuke, ez da? Eta gero, neu izatea, gogoa, zentzua zeri bilatzen dioten, gure esparru ezberdinetan, batzuk aipatu ditut, baina askoz gehiago daude. Eta hemen, ariketa izango litzateke, ez, abainatzea, kaka, oso ondo. Posible dela, hoiekin, alako lore antzeko bat, nahi dunak mas pintxo punki, nahi dunak mas lori-plori, baina bakoitza ze punto, ez? Ze baloratuko genuke gure egoeran, jolasean zen nota jarriko ere buruari, hombre, pues, tal. Eta, beste aldean izango litzake, zein nota jarrik nahiko nioke, bai? Eta tarte hortan, hori pasatzeko, ze ekintza konkretu egin dezaket. Eta zein izan lehike, nire bide lagun, konfidente, xaxatzaile, bai? Eta horrela, epe batean lanketa txiki bat egin daiteke, ez? Honen emaitza, nahi asko gustatzen zaitena da beti, norberak hartzen ditula bere burua zaintzeko alako konpromeso txiki batzuk, identifikatzea lehenengo gauza, baina batez ere da, gure beharrak asetzeko besteak behar ditugula, hau kolektiboa dela, nik neu bakarrik, ez, kapitalismoak erakusten diogu diruarekin dena aipatu ez zuten bezala, elkar beharra daukagu, interdependentzia absolutua da, ez, ekonomia feministak ondo aipatzen duen bezala, eta horretarako ere, ardura kolektiboak hartu beharko ditugu. Ordu, naiz eta pertsonalekik hasi eta ariketa zera badan, ikusgarria hori da, bai? Eta, nola jarri balorean zaintzak, eta prozesu honetan, herri ikastetxe auzo edo elkarte bakoitzean, eragileak beraiek, identifikatzea eta beraiek implikatzea da garrantzitsua, eta zaintzen banaketa horretan edo berpentsatze horretan, benetan bertako eragileek egitea lan alperri da, zeinek txosten bat ematea, ez badago, lurreratua. Orduan, ez dakit ulertu dan, ze askar, ez dakit nola joan demoraz? 5 minutu! Bale. Beste komunitatea zaintzeko beste zerbitzu bat, honek, sexologia zerbitzua da, honek ja, 6-7 urte damazki ibilbidean, eta guretzat erronka nagusia da publikoa izatea. Publikoa, doakoa, ze bestela, jende askok ez dauka aukerarik, ezta? Eta kuriosoa da, lehenu aipatu du Josebak ere, ez, familia eta familiaren eragiketa eta familia hetero, horren arabera, suposatzen da,
egituratzen dela jendartea. Eta familiak ere egituratzen dira harreman erotikoen inguruan. Eta gero, zenek jartzen dio arreta horri, zenek ematen dio garrantzia, zein da bide lagun, eta ez da hainola ere, eta aniztasun hori ere ikusgarri egiteko beste aukera asko, ez? Orduan, plaxen helburua, haina xaskar, plaxen helburua da sexualitateak herriratzea, izendatzea. Ze oraindik kostatzen zaigu, masturbazioa, orgasmoa, estitazioa, klitoria, oraindik izendatzea lan zail da. Eta honetan ere, sexologia zerbitzuan badia banakako, binakako edo taldetxotako aholkularitzak edo arretak, baino garrantzia handia ematen diogu eta hori gabe besteak ez dauka zentzurik, estrategiak egitea bertako eragileekin. Adibidez, prensa lokalarekin egiten ditugu elkarrizketa mordo bat, edo inspekzion teknika del binkulo, nola gauden, edo harreman irikiak, orgasmorik ez dakit, horrelako gaiak jendeak ere identifikatzeko, ez da? Eta osakidetzarekin lan egitea oso garrantzitsua da, estrategikoa da, ze horrela jendeak bidaltzen badizu medikoak edo ginekologoak, ja, ez tremendo. Baina era berean saiatzea osakidetzan, dagoen eredua, batzutan, indarrean dagoena da, ez? Oso heterozentrista, oso koitozentrista, reprodukzioarekin zerikusia duena, hor daude anekdota pila bat. Eta saiatzea hortan ere hausnartzen, eta guk pila bat ikasten dugu, izan da dira pixkat osagarria, eta eskolekin ere gauza bera, eskoletan aurkezten dugu, eskaintzen da, hezkidetza programarekin koordinazioan etorri daitezke gazteak etortzeia, oraindik orain sekulako beharrekin, ezta? Eta gero pila bat ikasten dugu, beraiekin. Berriro ere da jun etorriko zera bat. Eta, hemen ere, formazioak eta sensibilizazioetan, hemen ikusten zute adibidez, kartela edo zintzilikari horiek banatzen dira. Eta hemen ere edukiak saiatzea izatea benetan zaintza kolektibo eta eraldaketa kolektibo horretarako bideak, ez da? Sarketetaz hitz egiten dugu, edo klitoriak gidatzeko karnetatera nahi aldezu, edo, de repente esaldi baten iteu, klik, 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 klik. Edo harremanak online, azken urteetan, eta azken honetan, ostras, sexualitateak 4.0 es todo un mogollón. Eta kriston mamuak era berean, eta aukerak ere bai, guazen, modu seguruan erabiltzeako estrategiak eta pentsatzea. Baina nahi dugu gure gazteak ez erabiltzea, eta gu WhatsAppakin hasieratik edo ez bidali argazki bat iti erakusten, baina eman zorionak amonari. Koherentzi pixka, nundikan ikasten dute. Eta, zintzilikariek beraiek dira, etxe bakoitzean bizi edo bisitante adina banatzen diogu saioetan, beraiek ere negoziatzeko espazioak eta denborak. Azkenean etxeetan espazioak, denborak eta baliabideak da boterea. Orduan, hor ikusteko negoziaketak, intimitatea balorean jartzea, eta negoziaketak nola egin, bakoitzak bat izaten du, eta tikiti. Eta uste denbora ja ez. Bale, hau da adibide bat, lehen esaten izuena prensa lokalarena. Eta, hoxe, bi adibide hauet, asko luzatu naiteke. Baina, hoxe, guztiak maiz ditugula tratu honak. Eta astindu horiek danei komeni zaizkigula. Jendarte parekidetan hitzago bat, urratxo batzuk emateko eta goxatzeko, hortik. Kaina.